Azkenengo hitzaldia orain bazkalda aurretik, Aritz Txokarrok ingo digu. Kooperatiba kidea da. Iruindarra. Ingenieritza kimikoa ikasi zuen. Euskal Herriko Unibertsitatean. Guztietan ez dut aipatu, baina uste dut Euskal Herriko Unibertsitatea oso presente dagoela gaur egungo islariek daukaten formazioan. Euskal Herriko Unibertsitateak dauka ADI plataforma virtual bat, eta horre ikusi dut argitaratuta daukala bere grala, ez, TFGA, bai? Produzion de hidrogeno, ez dakik gaztelaz ela euskaraz egin zenuen, euskaraz, bai, biomasatik abiatuta hidrogenoa ekoiztea bi etapako prozesu batean, pirolisian eta lineako erreforman, izan zen bere gradua maierako lana, eta hortik aurrera ba energia berriztagarrien masterra ere egin duzu, sorkuntza elektrikoa berezitasunean, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan hori, eta ari zara ba RDT ingenieros ikertzaile gisa, edo gozinen, eta orain energia gara kooperatiban dago, eta ba, horri buruz hitz egingo diego. Eskerrik asko. Mi esker gonbidapenagatik, eta hori esan bezala ni orain energia gara kooperatiban nago bolondrez gisa, eta pixka bat kasu praktikoa buruz hitz egitera etorri naiz, ez zer egiten ari garen, zer lortu nahi dugun. Behin ikusita hori, ba, hemen asko hitz egin dugula ze arazo dauzkagun, ba, ez bakarrik gizarte bezala, ba, izik eta planeta bezala, ba, guk elkartu ginen, duela ja ama hiru urte, 2010-ean sortu zen kooperatiba, eta zer da Somenergia? Ba, Somenergia Gironan sortutako elektrizitaterako kontsumorako kooperatiba bat da. Ez bakarrik kontsumoa dela komerzializazioaren aldea, baizik eta sorkuntzaren aldetikan, ba, gure sorkuntza sortu eta garatu nahi duguna, ez? Irabazi gabeko, osea, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat da, eta gure grina printzipala da, ba, bai, energia ehuneko ehun berriztagarria izatea, eta gu sortu alizatea energia hori. Horretarako, bueno, hau dira gure hiru helburu nagusiak, ez? Ehuneko ehuna, ja daukagu garantizatua, ez? Ja, erosi aldugu merkatuan plus bat ordaintzen, gu lortu nahi duguna da ehuneko ehun hori gu sortzea, eta bai gaudela REASen barnean. REAS da Red Economia Alternativa Solidarias, gero eta gehiago gara, ez, eta handitzen doa, adibidez Nafarroan bereziki Traperos de Maús da enpresarik handiena, eta bere atzetik angoaz pizka denak, baina Somo Energia komerzializadora bezala bai dagola hor barne. Eta kasu praktikoi buruz hitz egiteko, ez, bueno, hau da mix energetikoa pizka bat, hemen ikusten dana da estatu mailan dagona eta guk erosten duguna. Egia esan da, ba, dena sartzen da distribuzio erredean, ez, denago nahaztuta, guk zer egiten dugu, komerzializadora bezala, kooperatiba bezala, erosten diogu, ba, garantizatu alduena, ba, ehuneko ehuna berdea dela, ez, renovablea dela. Zaiatzen ari gara, gure produkzioa onditzen, hau dira, gaur egun dauzkagun proiektuan martxan, non sortzen ditugun elektrizitatea, ja ikusten da, kezito honetan, gehiengoa dela eolikoa, gero solar fotovoltaikoa, biogasa eta hidraulikoa. Hau dira proiektu handiak. Zergatik egiten dut proiektu handi buruz, gaur egun sustatzen ari garelako autokontsumoa, autoprodukzioa, gu nahiago autoprodukzio bezala ezagutzea, baina bueno, gaur egun gehien zabaltzen dena edo gehien hitz egiten denaz da autokontsumoari buruz. Ziur nago ja da entzunda dukazuela autokontsumoa zer den, Iberdrola, Plenitude, Endesa, enpresa guzti horiek saltzen ari dira. Burbuja bat sortzen ari da. Egia esan guri gustatzen zaigu, ez? Bakoitza beretzean bere teilatuan instalazioak jartzea, panel solarren bidez. 2019-etik aurrera egon da bun bat,
gaur egun ba, ustez baino askoz gehiago sortzen ari da eta instalatzen ari dira autokonsumo fotovoltaikoa. Eta bueno, ikusten ari garen pantailan da bakarrik instalazio handiak. Hemen, bueno, hemen Euskadin ez da hain zabaldua egon parke erraldoiak, Nafarroan arazo larria daukagu ja horrekin, ja sortu behar izan dira plataforma ezberdinak, bai en el Perdón, bai Urbasan, baita ere Riberan, Egoaldean, parke eoliko ikaragarri handia sortzen ari direlako, adibidez Perdonen sortu nahi zuten planta fotovoltaiko ikaragarria, Tafalla ondoan adibidez sortu nahi zuten bat Tafalla baino handiagoa zena. Orduan horrekin arazoa larria daukagu eta horri buruz ba gu bai pentsatzen dugula ezin dugula horrelako parke egin jarritu eta alternatibak bilatu nahi izan ditugu. Zer egin dugu guk? Erosketa kolektiboak. Ez, azken batean ezin dugu diruaren aldetik, ekonomiaren aldetik enpresa handiekin era batere konpetitu, gu txikia gara, elkartu ginen gaur egun bai garela 80.000 bazkide, baina muskulo ekonomikoaren aldetikan ezin dugu ezer egin, ez? Azkenean etorriko da Iberdrola, etorriko da Endesa, etorriko da handi bat presioak lurretik botako dituela eta arekin ezin dugu ezer egin. Horretarako aukera bat ikusi genuen ez banankan joatea merkatura. Ez, guztion artean joatea, elkartzea eta erosketa kolektiboak egitea. Azken batean, zer da erosketa kolektibo bat? Ba, erabakitzea, ba, 50 pertsona sortuko duela bere instalazioa beretzean. Joaten gara ingenieritza batera eta esaten diogu ziurtatzen dizugu 50 instalazio sortu ahalko dituzula edo egingo dituzula. Egidazu presio merkeago bat, mesedez, aurrera atera alizateko, ez? Lortzen dugu nola baiteko presio bat, egia esan da egiten dugu lizitazio moduko bat ez bakarri joateko presioaren inguru, bai, gertatzen ari delako berdina, ez? Así como komerzializadoretan handiak dauden, instaladoretan ere handiak daude. Akzion adibidez bere instaladorea dauka. Orduan egiten dugu lizitazio moduko bat eta hartzen ditugu ez prezio basuena, ez prezio altuena. Erdiko prezioetan gelditzen gara, saiatzen gara lekuko instaladoreak izatea eta hoien bidez ba, egiten ditugu instalazio guzti hauek. Nafarroan adibidez hirugarren erosketa kolektiboan gaude, 150 instalazio sortu ditugu, estatu mailan gehien bat Katalunian. Egun erosketa kolektibo baino gehiago dara matzagu. Gaur egun lortu dugu duela 5-10 urte zinezkoa dizirudena, 25% gure energiaren 25% modu honen bidez sortzen dugu, autoprodukzioaren bidez sortzen dugu. Ez da bakarrik autoprodukzioaren ikuspuntutik ez dela sortzen dudana ni kontsumitzen dut niretzean, baizik eta lortu dugu red elektrikora sartzen dana komerzializadorara, kooperatibarara itzultzea, ez? Eta azkenean lehenengo urtean 2020an 10.000 euro izan genuen deitzen direnak excedentes. Excedentes da zuk ez duzuna zuzenean zurgatzen, baizik eta sare elektrikora botatzen duzuna. Beraz, zenbakiak hor daude eta ateratzen doaz, hasiera batean beldurra geneukagun ba ez genekielako ba botatzen zara hori gire lekura eta ke pasa, baina bai ateratzen doa zenbakiak eta jarritzen dugu horrelako instalazioak sustatu nahian. Nola funtzionatzen dugun? Badaukagu blog bat, bueno, non ikusi dezakegun zein diren prezioak, zenbat urtetan amortizatu dezakezun instalazioa, zein diren materialak, eta hor bertan inskribatu alzara. Ez, zuk egin nahi baduzu instalazio bat, ba, altan ematen, bo, inskribatzen zara eta deitzen dizute, eta egun batean, bi egunetan, egina dago instalazioa. Egia da gero 50 instalazio direnez, prozesua luzatzen da, itxaron behar duzulako zure txanda, ez? Baina instalazioa egiterako orduan, bai bi hiru egunetan guzti instalatuta dauzkazu panelak etxean.
Eta gero prozesua gero eta azkarragoa da, bai distribuidorak eteten ari direla prozesu guzti horiek dirua, bueno, ez dut galtzen dirua, uzten dute irabasteari dirua, sortzen du bakoitzeko, instalazio bakoitzeko, beraz, prozesu administratiboak lusatzen zaiatzen dira, baina gero eta azkarragoak dira. Eta, bueno, ikusteko pixka bat, eredu ezberdinak, hau da, ikusten, gero eta gehiago ikusten diren instalazioak, eta hau da, etxean gelditzen dena bakarrik. Instalazio guztia, ba, ikusten den bezala, metro karratu batean, soberan espazio dago ez. Hau adibidez da, inbertsorea, beharrezko protekzioak, eta hauek dira bateriak. Guztiatzen gara bateriak ez instalatzen, txakorrak direlako, baina bueno, gaur egun zenbakiak diruaren aldetikan hobe ateratzen dira bateria jarriz gero, zuk sortutako energia hobe, ez dakit nola, ez duzu hainbeste galtzen. Ez galtzearen ikuspuntua da diruaren aldetikan. Ez da inefizientea, zu sare elektrikora botatzen baduzu elektrizitatea, bateria batean gorde ordez. Hor dago pixka bat aldetikan. Eta beste gailu hau da kotxe elektrikoa konektatzeko aukera. Da beste modu bat bateriak izateko, ez? Ja asko teknologia asko hobetu da. Eta autoelektrikoa erabili dezakezu bateria bezala. Ez gorde dezakezu energia zure autoelektrikoan. Sistema hauek balioztatzen dute hori egin alizatea. Eta hauek dira pixka bat nola banatzen den energia, ez? Grisan dago gu kontsumitzen duguna, ez? Etxean kontsumitzen dena, urdinez eta laranja, ez? Kurba oso hori da egun bat, egun fotovoltaiko bat, zu sortu alduzuna, eta orduan urdina dagoena da zuzenean zurgatzen duzuna, laranjan dagoena da sare elektrikora botatzen duzuna. Eta hor daude, ba, nola banatzen den pixka bat portzentaian. Efizienteagoa dira sistema hauek neguan udan baino. Hori bai da, udan gehiago botatzen duzulako sare elektrikora. Vale, hau da, nola funtzionatzen den, ez naiz gehiegi sartu nahi honekin, beste kompra kolektibo batzuk sustatu ditugulako, baina bueno, badago normatiba bat, dela 2019ko Real Dekreto bat, eta esaten duena da, zuk ez botatzen duzun red elektrikora, itzuli aldizutela diruaren bidez, baina inoiz ezin izango da, zuk zurgatzen duzuna, edo zuri kostatzen zaizunarena, baino gehiago. Osea, gehienez gelditu alzarera a zero. Gaur egun pixkat aldatu da gauza, txalalei ez da la trampa ez, eta ikusi aldute komerzializadorak nola egin. Baina, bueno, hori pixkaldu zehagoa da, eta bai azaldu nahi dudala beste proiektu hau dela mikrogenerazioan, ez? Itxegin dugun bezala, gero eta irritar gehiago gaude, hirietan bizi garenak, eta aurreko kasuan izan behar duzu etxe bat eta teilatu bat zeurea dena. Gero eta gutxiago gara etxe bat eta teilatu bat aurkaguna. Orduan, saiatu gara beste modelu bat sortzen, ez? Dela mikrosorkuntza edo mikrogenerazioaren eredu hau. Zer loitu nahi dugu? Eskala txikiko elektrizitatearen autoekoizpena sustatzea pisuetan. Bai, hemen dago lehenengo saiakera izan zela txirrindula batekin, sortu ahal izan genuena elektrizitatea txirrindula batekin. Lortu nahi dugu teilatu propiorik ez duten herritarrak ahalduntzea, eta gehien bat elektrizitatearen sorkuntza banatuta egotea. Horretarako, adibidez bezala, horrelako instalazioak egiten ari gara, jartzen ditugu zuzenean leioetan, ahal izan ez gero hegoalderantz begira dauden leioetan jartzen ditu horrelako panelak. Ez dute ia pisurik, 3 kiloko pisua dute gutxi gora bera, eta zeioarekin jarri ditugu, osea, zuzenean itxatxita, ez, leiora.
Ze baliabide, bueno, ekonomiko edo ze behar izan dugu horrelako proiektu bat aurrera eramateko, ez? Ba, gure Bolondres taldean, azkenean Somo Energian kooperatiban talde lokaletan banatzen gara, ez? Ber inguruan bakoitza baduka talde lokal bat, eta gurean ba, geneukagun pertsona teknikoak ba, zekitela nola egin diseinua eta muntaia, ez? Baina, bueno, nahiko erraza da, ez dauka zailtasun gehiagirik eta ordu pare batean ikasi alda nola egin horrelako muntaia. Gero bai, lortu behar izan genuela akordioak material elektrikoaren banatzaileekin, azkenean materiala lortu alizateko, beste naz lortzen ginen ba, Amazonen edo AliExpressen edo horrelako enpresa ikaragarrien diak eta esain ekologikoak lortzen materiala, eta orain lortu izan duguna da ba, Iruñako enpresekin akordiotara iristea eta beraiek ematen dizkigute beharrezko materialak. Eta bero, zaiena izan zen enpresa instalatzaileekin akordiotara iristea. Azken batean, guk sortutako instalazio hauetan erortzen ginen enun bazio legal, ezin dizutelako ez ere esan zure etxea barruan zaudelako, baina gaur egun zure etxearen elektrizitatearen propietarioa ez zara. Osea, zure etxea da enpresa handiena eta kontadorea enpresa handiena da. Orduan, zuk elektrizitatea sartuz gero, beraien kontadoretan ez dute zer esaten 800 batio baino gutxiago izan ez gero, baina si se te un poco la mano bai es no la bai demanda txiki batzuk ere jarri al dituzten eta enpresaientza txikiak agian 60.000 euro dira edo gehiago, ez. Orduan lortu duguna da akordiotara iristea eta altan ematen ditugu horrelako instalazioak. Ja gobernuarekin eta industrian ja badakigu nola egin boletinak, eta orduan protekzio batzuk jarriz gero ba, badaukagu akordioak eginak instalatzaileekin eta beraiek sinatzen digute eta aukera daukagu ja altan emanda edukitzea horrelako instalazioak. Adibide bezala egin ditugunak hauek dira, ez, hau da adibidez dago zeloarekin jarrita, hau barne patio batean jarrita daukagu hor Errotxape auzoan, eta beste hau bai dela atiko batean egina, ez. Eta zenbat lortu ditugu, ba, momentuz 13, hor jartzen ditugu 12, 13, 14 instalazio legalizatuta eta altan emanda dauzkagu, 3,5 kilovatioko potentziarekin. Lortu duguna da, instalazio bakoitzeko fakturan, ez, etxe horren zeukan fakturan, 110-110-eko energia aurreztea, suposatzen duela ba, gutxi gora bera, legeztatu gabe, ba, 2-3 urtetan amortizatuta daukagula instalazioa, legeztatuz gero, bikoizten duela presioa, ba, 7-8 urtetan, orduan ja gaude ba, teilatuko instalazioen mailan, ez, pixka bat amortizazioaren inguruan. Eta sustatzen duguna ere da, infoenergia, bueno, hori buruz ez dinbora eman hitz egiteko ez, baina baita lortzen dugu ba, bakoitza bere kontsumoaren inguruan pixka gehiago jakitea, ez, azkenean oraindik jarraitzen dugu fakturaren 110-110 gutxi gora bera direla standby edo konsumos fantasmas, eta horri buruz ba, pixka bat efizientziaren inguruan, eraginkortasunaren inguruan ba, hausnarketa bat egitea.